lehenengo hizkuntza indartsua baldin bada, horren gainean eraikiko dira beste guztiak. Horregatik, atzerritar familiei hori esaten diegu. Osea, etxeko hizkuntzari eman garrantzia, ezta? Ikas dezatela, izan daitezela, hiztun osoak etxeko hizkuntzan, eskolak ekarriko ditu eskolakoak. Bai? Hori da apur bat, eta batak besteari lagundu egin behar dio. Eta hori bezain garrantzitsua da eskolako hizkuntzen gaineko jarrera positiboa sustatzea. Familietan, hizkuntzen aldeko jarrera positibo hori jaso beharko lukete ikasleek. Ikasleek behar dute hizkuntzen aldeko jarrera. Bai, eta hori oso oso importantea da. Orduan, familiekin egin daiteken pedagogia oso garrantzitsua da. Hizkuntza proiektua izan daiteke, ezta? Prozesua gidatzeko tresna eraginkorra. Eta kontuan eduki behar dugu, irteera profila bebi izango bada, ezta? Ba, ikaskuntza eta irakaskuntza prozesua ezin dela edozein modutakoa izan. Orduan, aipatu ditudan irizpide hori guztiak dira hain zuzen ere, bai, irakaskuntza eta ikaskuntza prozesu horiek erregulatzeko, gidatzeko, errazteko, nolabait, bideratzeko, ba, begiradak, ezta? Begirada oso, begirada eta zer representazio daukagun, horretaz oso garrantzitsua da. Orduan, importantea da, ez bakarrik finkatzea zenbat ordu eukiko dituen hizkuntza bakoitzak. Hori bai, baina horrekin bakarrik ez daukagu, ez da nahikoa, bai? Gaur egun hitz egiten ari gara deredua ere hobetu behar dugula. Deredua badugu, baina hor hobekuntzak egin behar ditugu, bai? Dan ez da nahikoa, ez da? Zenbat ordu behar dugu baita ere irakasleen eskuartze kontzientea, ez da? Eta alderdi pedagogiko eta didaktiko sendoak, ez da? Eta gero euskara eta euskal kultura modu bateratuan ere ekartzea, ez da? Hori ere garrantzitsua da, ba, batak besteari laguntzen diolako. Eta horretarako behar ditugu baliabideak, ezta? Denborak eta espazioak nola blindatzen ditugun, ez bakarrik ikasleentzat gela, baizik eta irakasleen formaziorako, bai? Irakasleen prestakuntza hori, irakasle ikasle eta familien hizkuntzekiko jarreren eta portaeren lanketa, hori oso garrantzitsua da, eta komunitatearekin elkarlana ere bai, ezta? Ze honekin guztiarekin gure ikasleen eskubideak ditugu gogoan, gure ikasleek eskubidea daukate eleaniztunak izateko, euskaldunak izateko, bai? Eta hori, ba, bermatzeko